Salvador Espriu ikasteló, Santa Coloma de Farnesen jaiozen 1913an, eta 1985an zendu Bartzelona. Hogeigarren mendeko poeta katalan nabarmenenetakoa dugu zalantzari gabe, naiz eta beste zenbait literatur genero ere landu zituen. 60. hamarkadan Euskal Herriari eskainetako poemategi bat osatzeko egitasmoari ekin zion, baina soilik proiektu hartako 6 poema dira ezagun gaur egun. Haren jaiotzaren urteurrena bete den honetan, Espriuren obraren edizio kritiko berri bat osatzen dihardute zenbait ikerlarik. Eta Euskal Herriari buruzko poema liburu honen inguruko informazio gehiago ezagutu da. Balizko poema liburu horri buruz gehiago jakina izan dugu guk. Nolatan sortu zitzaion Espriuri Euskal Herriarekiko interes hori? Nolatan poesiaren neurrira ekartzeko asmoa? Aritz Galarraga literatur kritikariarekin mintzatu gara, zeinak argitaratutako 6 poema horiek euskaratu dituen. Euskal Herriari eskainitako poemategi bat idazteko proiektua, hain zuzen ere, proiektu bat izan zen, etzen sekula gauzatzera iritsi. Batetik, Espriuke proiektu asko eta asko izan zituelako esku artean, bere bizitzan zehar. Beste motibo bat da, oso idazketa geldoko idazlea zela. Mi poesia pretende ser difícil, pero clara. Hirugarren faktore bat izan daiteke, azken urteetan batez ere oso bizitza sozial handia izan zuela. Ez hainbeste berak bilatu zuelako, baizik eta bizita asko jasotzen zituelako, konpromiso asko eskatzen zizkioterako. Euskal Herriari eskainitako proiektu bat, poemategi proiektu bat izan zuela dakigu, batetik bere obra kompletuetan berak azken zati batean biltzen ditu izan zituen eta gauzatu ez zituen proiektu guztiak, eta horien artean País Basque edo Euskal Herria epigrafepean bildu zituelako hainbat poema, guztira 6. Eta gero bestalde, 1984an edo, hil aurretik, iaia, elkarrizketa batean adierazi zuelako bere proiektuen artean zegoela Euskal Herriari poemategi bat eskaintzearena. Euskal Herria eskaintako poemak oso lotuta daude Espriu garai hartan zituen ezin egonekin eta ideiekin. Espriu izan zuen harremana Euskal kulturako eta politikako personalitate batzuekin, eskutitz trukea izan zuen Juan San Martín bezalako persona batekin, eta aurrerago pixka bat 80. hamarkadan eta izan zuen eskutitzarremana, adibidez, Carlos Garaikoetxea garaiko zera lehendakariarekin, ez. San Martinekin izan zuen korrespondentzia izan zen, pixka bat, esan dezagun profesionala, San Martinek itzuli izan zizkion liburu pare bat eta poema batzuk. Espriuke argi erakusten du Euskal Herriarekiko daukan miresmena, eta kritika egiten du berriz ere Euskal Herriaren etxaiak izan daitezken horiekiko, eta Espriu zuen ohitura bat, ez dakit ohitura ona edo txarra den, baina eskutitzak erretzekoa. Eta orduan berak jasotako eskutitzik ez da gordetzen. Bakarrik gordetzen dira berak bidalitakoak. Beti ere, hartzaileak gorde baditu, noski. A mi m'agradaria que em diguessin escriptor, perquè és un ofici com un altre qualsevol. És igual que ser sabater o ser, esclar, o arquitecte o, en fi, qualsevol altra professió, l'escriptor. Espriu que Euskal Herriari eskainitako eta publikatutako 6 poema horien artetik, nabarmenduko nuke batetik, bi taldetxo edo egin daitezkela. Gehiengoa, ez daude ez geografikoki kokatuta, ez daude referentzia zera nabarmengarriak, eta gehiago dira, pixka bat instantea harrapatzen duten poemak, adibidez oso esanguratsua da Ilargi izeneko poema, berak originalean ere naiz eta katalanez idatzi Ilargi titulatu zuena, eta da azken batean, berak uretara edo ni poetikoak uretara harri bat bota eta kolpe horrek nolabait ilargiaren islada ezabatzen duenekoa, ez.
Harri batekin itzali dut sartaldeko azken argia urbarruan. Kolpeak hautsi du arrats guztia, kristalaren presondegi meak. Bertatik ateratzen dira argitasunezko eskuzabalak. Artasorotik, zuaitzik zuaitz jaisten dira, gailurraien isiltasun entzunetik, biluzik, astiro zabaldua oso, begiratzen dudan gaua. Eta gero badaude beste bi, bueno, bat Carlos Noblearen hilobia eta horregia erreferentzia geografiko bat dauka, Iruñara egindako balizko bizita batena, eta hor pixka bat, ba, bueno, hausnartzen da gehiago memoriari buruz edo historiari berari buruz, eta agian Euskal Herriaz, ba, bueno, esplizituen hitz egiten duena da, abesti bihoztun bat entzun naiz izeneko poema, eta hor ja referentzia egiten dio ba, Euskal Herriko egoera politikoari ere bai, ez da hitz egiten du, bueno, ba nola hiru alaba dituen zera oilarraren zerapean eta nola beste lau alabak dauden ba lehoiaren atzaparretan eta orduan euskeraz ere referentziaren bat euskararen egoera zere referentziaren bat egiten du. Baina bi hoiek kenduta gainontzeko lauak dira oso bueno, berak esan zigulako Euskal Herriari eskaini zizkiola bestela. Tinc tant tan alt concepte, encara que no sé què és poesia, un tan alt concepte del poeta i de la poesia, dels autèntics poetes, no dels versificadors, sinó dels poetes, i n'hi ha molt pocs, arreu arreu, i n'hi ha hagut molt pocs, que poeta em fa una mica de vergonya que me'n diguin perquè no sé si ho soc.